Futbolean aritzea gustoko daukazue, gaurkoan arau bereziak dituen futbol entrenamentuan ibiliko gara. Shine a light for everyone to see what lies beneath. Take up the fight, 'cause there's a ways to go for you and me. What goes around comes around, and it's been coming for you. You got a heart of a lion, so tear down what's in front of you. Never stop trying. Markel Golkin futbol proiektua martxan jarri duzue, Arrasateraino iritsi da, Monjategin hemen, taldetxoa sortu da eta entrenamentuak egiten ari zarete. Ez dakit baina zer dan proiektua, zein helbururekin sortu den eta zertan dihar duzuen bertan? Proiektuan helburua 55 urtetik gorako jendeai beste kirol aukera bat ematia da. Eta azkenean futbola hemen hain famatuan kirol bat eta hain gogokoan kirol bat izan da, aprobetxatzea hortik, adinontako jendeai kirola praktikatzeko aukera bat ematia. Ikusten dugu gainera hemen atzean dabiltzatela, entrenamentuak egingo dituzue, zein maiztasunekin egingo dituzue entrenamentuak, zein ariketa egingo dituzue, zer landuko duzue eta zenbat denbora tarte du izango dute horiek? Entrenamenduak asteazken hori izango dira, hemen Monjategiko instalakuntzatan, eta ordu bete terdiko entrenamenduak izango dira, eta bertan, futbolakin relazionatutako ariketak izango dira, oso ludikoak, gaurak ondo pasatzeko, eta jarduera fisikoa modu ludiko batean inalizeteko. Gainera hemen Arrasaten egingo dira Eguaztenero, eta Zubietan ere beste talde bat sortu da, ezta? Bi talde horiek ibiliko zarete, oraintxe hasi, eta ekainera bitartean edo zein epetartetan? Aurreko astean hasi ginen Zubietan, aste honetan Arrasaten, eta asmoa da ekainak 22 arte bertan egotia. Hortxe atzean dabiltza, arau bereziak bai behintzat futbol entrenamentu honek, ezta? Azkenean helburua kirola praktikatzea da, baina egoera osasuntsu eta seguru batean. Hortaz, arau batzuk aldatzen die, horietako bada korrika ezin da egin, beste bada burukin ezin da jo baloia, ez dau kontakturik, eta gehien ez irutoke dauz, jokuai abiadura pixka gehiago eman ahal izateko. Hortxe taldea sortu da, entrenatzen ari dira, fin, zeure hitzak ondo betetzen, gustora behintzat badabiltza. Nola ikusi dituzu edo nola ari zara ikusten taldea? Danetik da, futbolian jolastu den jendia, sekula futbolian jolastu ez dagoena, baina hasieratik baganekien olako zer pasako zala, edo zein muta guztietako jendia puntako zala. Eta hori da, helburu, azkenien datorren jende guztiakin, danei ondo pasaraztia, goztura egotia eta jarduera hau praktikatzea. Realeko aurpegi ezagun batzuk ere badabiltza hor, herritarrekin batera, nortzuk etorri dira ona Arrasatera? Gaurkoan Michel Loñaz eta Bizio dauzkegu gurekin entrenatzen, placer bat. Eta ikusten da, zelan integratzen diren biak taldiakin batera. Hain zuzen ere, entrenamentu guztietan egongo dira Realeko jokalari izandakoak? Ez, hau lehenengo eguna da, hasiera bat emateko. Egia da, Michel da Gorriz biak pozik dauzela Zubietako taldeak ima eta noizian baina agertzen dira entrenatzera, baina Arrasateraino ez dira etorriko. Aipatu dugu hor arauak, entrenamentuak egiten ari direla. Ez dakit honen bueltan txapelketarik sortuko duzuen edo, entrenamentuak egin ahala joango zareten gauzak egiten, Arrasatekoak Zubietara joango diren, Zubietakoak Arrasatera etorriko diren? Momentuz txapelketa egiteko ez da asmorik, ondikon talde gutxi dauz inguruan, etorkizun batian aukera bat izan lehike. Eta asmoa esandakoa da, jendia praktikatzen hastia, guretzako zerbait berria da, eta asmoa da denboraldi amaieran Arrasteko taldea eta Zubietako taldea elkartzea, eta horren artean txapelketatxo bat, edo jardunaldi bat itia. 10 laguneko taldetxoa bertan badaude arrasatearrak, eta beste herriren batetik ere gerturatu dira Arrasateko taldera bat. Behasainen talde bat aterateko asmoa zauen, baina urten ez danez, bi behasaindar etorri dira hona entrenatzera gurekin. Baina oraindik edozein herritarrei orain hortzak luze jarri bazaizkio eta bertara gerturatzea nahi baldin badu, futbol entrenamentu hauetara, Eguaztenetan, Goizetan, Amaiketan, hona Monjategira, zer egin beharko luke, aukera badauka? Aukera beti dau, asmoa alik eta jende gehien apuntatzea da eta jarduera hontaz gozatzea. Hortaz, inbiar dauen bakarra da, edo Arrasteko kiroldegira torri eta bertan idatzizko formulario bat bete, edo bestela Realeko fundazioakin kontaktuan jarri bai euren web horritik edo euren email bidez, eta hori da inbiar dauen den apuntatzeko.
Bikote, Real Sociedadeko jokalariak izandakoak zarete, gaurkoan hemen Arrasatera etorri zareten Monjategira, zelaiaren gainean zaudete futbolian jokatzen, baina futbol berezi entrenamentua egin duzu, ezta? Bai, hala da, bai. Guretzako pixkat desberdina, korrik ez doiek, oinez, eta guztua, momentuz. Guztua? Bai. Zein sasoitan izan zineten zuek Realeko jokalari edo nola daukazu gogoan? Bueno, gure garaian da gu bixotani autotxako zelaian jolastu genuen, ano eta ez ginen iritsi, baina ambientia eta futboleko gauza asko aldatu ja, gauza da oso desberdina dira. Bueno, Bikote, gaurkoan hemen egon zarete, 55 urtetik gorakoentzako, entrenamentua edo esango genuke gehiago kirol apur bat egiteko edo aitzakian bueltan bildu zarete. Bai, hori da. Atzo zubiten genuen, saioa, eta jendea oso guztua dago, oso pozik etortzen da, eta guztua egoten da, eta nire idea hori dela, ezta? Jendea guztua pasatzea, par batzuk gota, eta txistatzuk ere eta listo. Beharrezkoak dira horrelako ekimenak gaur egun? Bai, jende asko hemen daudenak gehienak jubilatuta dengoia, eta gauzak eunez aldatzeko bizkatez. Eta buru ekuiko be, datorn astean, asteartean, asteazkenean etorri belora, eta horrekin aurre egiteko. Bueno, Bikote, ¿zerk suposatzen du? ¿Qué supone para vosotros este proyecto? Experiencia bonita y, bueno, sobre todo... Esperientzia polita da, bereziki berria den zerbait probatzeko aukera. Mugitu, kirol apur bat egin Realaren eta baloiaren bueltan, eta denbora hau herritarrekin partekatu. Mitxelek esan duen moduan, zubietan egon gara behin, hemen beste behin eta oso ondo pasatzen nabil. Asko ari naiz disfrutatzen. Barre ere egiten dugu, eta kirol pixka bat ere egiten dugu. Proiektu polita dela uste dut, esperientzia polita. Denbora utzi behar da pasatzen, nola funtzionatuko duen ikusteko. Eta zer moduz ikusi duzu ez duek hemen Arrasateko taldea? Boi, nahiko ondo, batzu badaude Maloia nahiko ondo mugitzeuela, eta txipakin, adadia zenbat urte ikuiko ez daki, baina antzamatea gaztiagoa diala. Bueno, Marije, hementxe zelaira Monjategira etorri zarete, gaurkoan baloia protagonista eta zuek animatu zarete Walking futbol proiektu horretan parte hartzen. Zergatik edo nola? Ez nekizien zer zan hori be, ez? Eta sasoibideen bieldu zuzkoen zelan zauen hau, eta lagun bat Edurnek zertu zen, animau zen, eta zanoen, bani be bai. Gaur goizien, gero arratzaldien joeten gari ibiltzen, sasoibidekoekin, baina goizien ona. Eta, bueno, sekul ez dotein eta zenarra izan dut, etorriara, bera jokatu zauen lehen hau aretzabaletan eta holan, eta esan zet, bueno, zuko lan ikusitxe gero esan guztezu zelan enlaikien eta holan. Da, bueno, oso gustora nau, oso posik. Gustora zabiltzate, ipatu duzu. Kuadrilatxo bat, 3 lagun etorri zaila zuek, ezta? Sasoibidetik 4 etorri gare, bai, aber gehiago animatan dien. Hori da. Eta ikusi dut, bueno, beste bat, taldekue ez dana, beste bat, bestelan gudana sasoibidekuek, eta bestelan gizonezkoek, eta horre ja dakizi asko. Marije, Realeko jokalari izandakoak ere etorri dira, bi, zer moduz ari zarete beraiekin harremana izaten? Oso harreman ona eta oso simpatikoa pentso jat, eta laguntzen eta erakusten, eta bai. Bueno, hementxe, izerdi fasetan zabitz, baloiakin jolasian, Walking futbol proiektuan animau zara, zer delata? Bueno, aspaldi ninguen olako guakin, deporte pizka bat egiteko, iten dut, alatabe, baina hau ez, futbol mailan ez. Norbein jolasten dut, bai, beti. Nire garai batean jolastu nauen da, oin ba. Lehengo garaixa gogora ekarten, ezta? Bueno, aspaldi. Aspaldi. Urte asko pasatu dira, bai. Bueno, taldetxoa sartu duzu ez emozko kirua, zela zabitzen hemen entrenamentuan gaina, futbola arau berezixekin, Bai, gustora. Gustora, jente jatorra dauta, gustora. Aukeria badukutzu gainera, Realian jokalari izandako bikin, ibiltzeko gaurkoan. Hori oso famatuak eta asko izetu ditzuena, bai. Zela ikusten duzu horrelako ekimenak egotia gaur egun? Ondo, jente asko animetan da, ni gehatutzenak eskatuta pizka bat, Arrasaten mogitzie jente gehiago. Ni pentsatzen hauen,
Jente gure adinegia goixan daz, baina gu baino gaztiok eta pentsatzen gauen, hor 50-tik 60 eta horran baina gutxi. Bueno, eguazten ero, hementxe biliko zaila baloiak jolasian zuedik, ezta? Never stop trying.